Jaun-andreak agur. Gizon zahar bat taulen gaine agertzen dela. Zer dute jende gogoan? Zer erran behar lau gizon zahar horiek, hori hiruaren adineko, hori zometegan dute, hori gauaren adineko, biak aipu dira gaurko egunean. Hiruaren adineko eta gauaren adineko gizonak. Zer dute berezitasunik, bata ara bestia ahazkortzen dira, bena, ez gauza berain. Hala nola, hiruaren adineko gizon batek, pixin eta ahazten du behar dira barak eta hetxi. Lauaren adineko aldiz, pixiten dire ahazten du behar dira barak eta ideki. Bazen, katisiman erten du peiotipiari apesak erraketa. Zer da ezkontzat? Peiotipiak enaitak egiten du ezkontzak dira pertola, kanpon dire barne nahi eta barne dire kanpon nahi. Bazen, eta Urruñako familia, auzo berritik egiten da, komisionez egurri gainen gizon bat, hortan joiten du, eta izegitzen dagoetak hortak, barne nahizien baskaiten. Komisionia eranetak, etzien batek gomitik barneak, bestia baskaiten aritak. Alboaz raka eta merkatiaz raka eta zer nahitaz, ez gomitai barneak. Undarren galtzen du. Zederi uzik pausu, eta holako etxean eta behi batek bosta atxe ukantila. Bosta atxe eta zeiten dute bosta atxe. Lau bederatititan batzentan. Eta bosgarrena, koa besterso, nizierso nizan bezala. Bazen, piarraino saskiten ari zen. Eta zumiak di eta minimenak zaria egiten ziten, izartuz, zehia, xeha, muta, hitrez, eta hola. Halaber, saskiak egiten ziten, gaztainak erdatzu bi, eta ahalbezen zahalo luziakin, halaber, urritzagak bi, eta mehenetik arraitzen inhala zan, zahalo luziak egiten, eta suoten ginen, piskat beroazten ziten, eta inhala tinki, eta esartzen saskia azkar izan zain, saskia hartua, eta saski mahatsa eta ire hiltzeko, laurtzeko semia ondo, eta beha janen erretora egiten da. Agur piarraino, agur janen erretora, aigira saski egiten, zure hilki, zein hauzu seme hortai, buru hona du saski ide, eta bestela, apeso iso berdin, errazko, zertiozu, apesa gaur gero oskala, eta estudietan beste urteiteko behar da buru hona, ez arropiaten buru delaik untsagarrak kudeatu gero. Nik uste duena, saski apesa liburu ezaren hartak eda barra. Saski iten zuzu liburu gero, beti behar da buru zari. Bazen enegira, sudurrez mutozen izan bat, persurari batek ertendako, nik zer du izena? Rano, beraz izena labura du, sudurra behino. Bazen ehino ezaututu, eskualari zombik persua botai eskunita esker, Salvador, ekin batian Martin, bizon tipitia eta biziki izpitu xorratxekoa eta aizen persuka Martin, gizon tipinioa, eta behatzareta bazen, idiedera pesa, eta bizon batzen, horratza zen xuxen atzin, trebesetikako solasik duzin nahi eta behin ertetako, ez da gitzu Maki, zu astokeriek izanen ez ziroltokirik, Makinek, zu dozalako itieder bat gara duzu hartu, ez da nire zalako astokipinioa sartuko. Hemeretzigarren mendian etzen orai bezein nasai, gauza etxetan jatekotik hasi eta beraz, udako iandatxalde luze bertez, bi gizon, bezpera kantatu ikatu dira etxeak, batek bere etxeak heltzien, atendako besteri, gogotik gomitatuko inon, ogita garrain jatea bera. Hala, atzo india ogia eta etxeak harrotu. Nik ainiago ogia harrotzeko are. Baina, atzoko hori biziki koska hau. Nik ainiago ogia koska izanik eta. Baina, kompanizak, atzoko hori iruna hau biziki. Nik ainiago ogia iruna izanik eta. Halek, atzoko hori biziki beltza hau.
gainera ogia beltza izanik eta. Bat ezkia hori, hori beltza. Bixente badoa bide guztia ez duna asai, sobera, batean eskuin, bestean esker, sobera badoa da nik, eta bazteretik noitek. Hau Bixente, hile unas edana, nomitik ego hartzatizte edana nizalaik. Ez ordea egaren nizalaik. Ziren eta gizon xahar bat eta emazte xahar bat kaixoak beren erretratak ipia egin bizi ziren gizona beti lanekoa izana alaina gazte laborari etxetan mutil eta ze lanak ez ditu eginik bere bizian zen gelditzen lanetik behine oporrik hartu ez besteik eta atxikitzen zen etzen erretratan bi eskiak hurtze egoiten ahal ez zin behine gogoi izan irakurtzen hartzeko, are gutio idazten hartzeko eta behi bat atxikitzen zen, hartaz arduratzeko, ihaurtzen, paskatzen zen, ihaurtzen, xahatzen, noiztenka atxeaditen eta hola bizi zen, alainan, beti lanean izan. Dener gertatuko zaun zara, hiltzen da gizon xaharra. Emazte xaharra batzen da, behia egin, apesa heldu da bere inguri egiten dute. Gaixo emaztek esuke biziko launa galdu duzu, lana eta itzulia inatu nik indarko eta bezala, hori goinikoa nahi dielaik. Segituko baitzina, bakizen zer den. Ene gizonak, bazin beti lanean ezen, betzin geldik eta bazin behi bat okupazioen dago, hartaz arduratzen zen, baskatzen, ihaurtzen, xahatzen, atxeadeten. Trabandu behi hori, lanuke, noi digorri, dakizun zela, elkornez, harira mintzatu, ez dut aitzen usterata. Hori izpada, nik errainut erdu niganean, mesaburatzean, zu bauzula behia saltzeko eta gientzan zu nor edo nor. Horren eoste, heldu niganean, zuk errainut zu, mileske, eta noizu heldu niganean, mesaburatzean errainut, zu bauzula behia saltzeko eta gientzan zuna. Egin ezak notoitz, azken notoitza, aliarman behazon emaztek igurat. Gero hazten apezan, huna abisu zonbeit. Bazen, ezkontzaten publikatzia bazen. Ezkontzako sakramentoain errezebitzeko fiedetan aurkitzen dira aldeatetik Joanes, bestetik Katerli. Uste zin emazte xaharra behia zaizela, hala, bizkuta ez eta segira itezak nari. Bazen, xarkutier batek, ahizien debildu bere marginala, eta publizite gira, jendean haiz bitu, larri eskiatzen du portain zinean, ici, on fait l'andouille de père en fils. Etxatea bazin bi asto, bazazten bi asto, txikandekiak, nausari, kenzik asto hori ez hori narri, mikoi, trabanduzik ez dute hori, hori itatuntzen hori demani behi eta artier, hori, amazkik merkatu bat hori, zen hau nizan hori egintan. Biamunean, astoak kobran amitentu merkaturat, eta han estekatzen du markatean. Makinu bat, astoak saltzeko, bazen laborari bat, astoa nahi ditzitien, erreinako di batukala, laborari helduzako ondora, astoak saltzeko, eta zeinako saltzen du asto hau, hori iztilgan ikusten alta, hori izpada, zumodin hau, bi ere ziten du traktiak, batek ematen du astoak, etxeak, eta besteak sosa ekartzen gira, paso, ondoko sortzen merkatean, teneko eus izitenak nukuti zartu hasi, hartuko dazkiak ikat astoek, takal notzituk joek, ze takan igarantia dena eta astoek itzutu, eta errandat itzutela elgar ikustena. Joan ez ostibarre eta Sibiroka egiotarat. San Antonioko behiazen, Boskaseko gainatan otu hotzi, bazotzin bi gizon, San Antonioko kapelara zuitia, beti goiti. Nun digeldu zigazota, luzotik eta zu gure beretik. Zein dako benurunik eta, bihi bat hau itzulka eta gainuke San Antonio hori otoitzakin ernari badain. Zukzetu zu eta, alaba eskonduik, dira lau urte eta beti haurik abeda eta ikusi ene biro barne
haurkipia izan nahi mukiko denekako, ono bizin izan honek ikusi, biloba haurkipia beria egiten dute, eta urtea egiten da. Ondoko urtean berriz otoltzi baltzi xantomiko mendiari goiti, errazu, xase erratu binen edren, eta egia errazu, eta beria egin zauzuna atxia. Zine guztien india burgita, zur hasteko arrazagun zen, eta arrazagunetik da. Zu, alabako kantzina horra, ez dakit nik ez duan untsa esplikatu San Antonio hori, jakdien gaizki konprentu, alaba hua beti haurik hau eta beste alaba bauton istudi izan dara, hageztik parezkako bukan. Gizona, sartzen da gau behan dian etxen, gau gertiak eta etxea eta portaria izako, kirnkara minuntik ezin, zahar ezin den borta. Emazte asantzeta egitzen da, gainik kolegiotik behatzen dut. Jez gizona, zen hau, zigarroekin borta zahar du, harragintza hortik, zigarroa etut eskian, zer dut niko eskian, giltza pipatu. Bazen eta egera zain historiak dekoro, egera zain bat ari zen, eta iriniten, bere bizien egin gurian ditu, eskia sakela moneta gurian, eta hau haurak, initzauno toitzak, ken eskuria sakelatik eta ken moneta gurutik. Razi, nik bezala, Agur Maria, Razi, gracias betia. Eran Margita, nola zen noran segida. Bazin bi solo ziren demoran, eta bat jona zen, gaiek jona zen Parixea bere bizein egitera, eta pegio aldiz hemen batia familiatu, eta aldiz bestia jona zen Paixen eta Donaldo, eta erretratan edu da, Paixeko jonez, eta bere solo honen ikusteak, errak eta hau etxia okana, eta zen hau, familiare haundia badiat eta etxe indartu zeak haundia, familia haundia dut, ze familia hau, sortzi hau arteak. Akusko da etxea, zuzak, lehen barne hau niten, lehen haura sortu zelaik hain primaekin. Soik, biaren haura sortu zelaik hain primaekin egin dianta. Hiruaren primaekin, hiruaren hain da kaltsatu gidenekin. Lauaren aberdin, bosgarren barnea berdin, seigarren haura sortu zelaik, hain prima esatu nirek, inginean seigarren barne hau, zazpigarren aberdin, zortzigarren haura sortu zelaik, prima haekin. Partitzen zen, adio Castor, zer nahi Castor, hizten gauniko hartzen dut, A, B, C, Castor, animal qui construit la maison avec sa queue. Bazen eta gure kantonamena lehen noa ospodi. Bazen kontseiari orokorra, ohartia zen kantonamenduko lanak atzitira egin, bide berritze eta urez hartze eta elektrika kartine batzuta hedatze eta herriko etxe antolatze eta horako diru laguntza behar bazekin ardi etxi, jomezela Parisera joitean ministeritzara. Pauetik biziki zargio gaintzitira diru laguntzak handik Parisetik. Parisera egiten zen, tren bidez, burdin bidez egiten zen, behin bazoan eta kompartimentean bakarrik, kasetan irakurtzen ari, geltoki batean, badira bi neska gazte, iaiten dira beren puskekin, eta zarea bazoten, zaria estalgi batekin, estalia xiri batez hetxian, eta izan zen bazera barren hizizia egin, ezakin zer, eta hasten dira neskatuek, Ranta, guekiran hori, kaskointzikin zometun hori eta badezkin uste manea hori, aleman zartzometun hori eta barra hain kontraria eskorazta. Bestiak kaseta egeitzen egin. Hemen duatez faltatzen dira bineska hegek eta komunitate guria horrela zaitetan duten eta ordean, gure konseliari horrekorak xiriak entzen dut eta bestalia zahaltzen, gatu handia zen barra eta behar tapatzen dut etzien askik xirien ezartzeko hain gortzeko eta edu dira berriz bineskahek eta barra hain hau. Hendinaua egue kaskointzikin hau eta hendinaua aleman zarra hau eta
barra hain kontra ezin, eta lehen geltokian iten, zakeriz altzen zai, estalia, zakiak gatziak ez dut kanpa. Noenan adu hau gatziari Siria kendu ikoko, estalia Siria. Kasko nunen nahi naua. Lehen gure konseiari horrekorak. Zer zauzi, gatzuia eskapi. Jontzila agudo beren zare eta gartu eta puskiki beste konpartimentotetat. Bazen gure herriak aspaldi apez bat. Tipi-tipiñak, nianioak, betzinin eta koroa eginik eta lepoko xubia eta sotana eta somet trufatzen bazire, haren tipi zaitiaz, harrekin zuen eta arrazointzen hori. Hortaz pekaldiak durustu balio, hortaz gainikaldiak du balio jendeak eta hori zinez arrazointzien. Denbora hartan, afetiku izan zen, izendatuik, alzazetik, baionala afestiku. Horakin eta garzetira eskolariko apezak ezautu, denak biltzen ditu, baionala eta bederazka hartzotenian apestik egin zinean, apezaren hihare zinean, tipi-tipi nioa badu, etzinean apestikia doia tarretia. Lepeigaz, zesan lepeigaz? Eta gure apez tipi-tipi nioa, seguan alzaz, les échantillons, comment on les présente? En grand ou en petit? Bazien aita semiak bizi ziren eta semiak eta bere ikasketak finituik eta diplomak sakelan eta konkurretan janak eta egiten da bere paixe, bere bizenek dira Parisera. Harremanak atxekitzen zituzten ama semek bakarrik gutunen bidez. Semek izkiatzen, amak errepostu eta hola. Aspaldian Parisen, eta dako, holako egunean esporniz da. Ama etzen linere trenian ikia eta bestalde Parisen, lako misteriozko leko bat zitzaion, etzen joan da. Atxekitzen zuzten, harremanak gutunen bidez letrak izkiatzen eta besteak errepostu. Gero, eta dako, semeak haur bat sortu zitzela, mukika, peio izinutu zutela. Aitzina hola, denbora segit, haura eskartu zure bi urte edo taka-taka joiten eta ehezo egiten atia eta ama eta horako bere guia komprendiazten erabaki hartzen du semeak gardila amanagin bere Andrea inakustea eta semea inakustea. Edo dira bera ziruak eta zendako amari hori ene Andrea bataren atxegin haunditia ene errenain ezaltzain itia. Eta hori gure semea peio. Gutik atuntza azkarra, ez handik osarritan dela eta agian segituko dago, osarri horre bere bizikusian. Ikusten dira trako bitxikeria zeraten, hik laru xubi hau, emazteak ere laru xubia, eta hori erdia beltsa hori eta bakizia zer den gertatu, ene Andreak haurrak kontzilek, etzien esne egita, baginien osoan emazte beltz bat, jarek hazidu bulharrian, eta bulharrian zelaik, koloria otzileko gu haura. Aize ulertzen eba hori, nike sortu bintzelak, enean esne egita. Behi esnez hasilu, hartako ziz adarrekin egite. Bazen, emazteak horbe harretan, eta biten aleikianat, bezikenat, eta errazutan nita sortu gara den haur hori jakiten atuta, mutxikoa ganekakua den, eta hori aize zautuko du ekografia-ekin. Gero, mutxiko oso, milesker, eta beste gauza banupek alditeko, enez, nitai sortu gara den mutxiko hori. Jakitan duta, laborari zeinen ala ez, zauze, baba, laborari zeinen, nigar ezakzea da jaanik. Ostirale zainduz, odoa, Xe Martin batua, elizkizunetan parte hartu, ostiralez, Rainak kutzen bidet eta elizkizunak eta hek finituik, oitzen zaio hartzila, basko ere ospatu hartzila. Kari hartan erosten du, Botiliat Roma erosten du, eta joa pesatia bada txanka xari buruz, eta gauzaduen hori oitzen bitzaio, eta behatzen hori zinean, dira bakarri zela ikustiaekin, botilia irekitzen du, eta
dragoa tätä segaussaa. Joo, este urassometinta beste dragoa. Vähän alusita pakarisilla ikusteekin. Beste dragoa tolsit laupostaltis evitendutta. Segasat jo chez Martini. Ja astigelulla ta videaukseni valua aroljalat. Hantikis sinatsaisilla käisö Jeesus. Su kuutsien eroria, tani romain pian. Sen mitä ostalervat. Nousi shahara kuade. Tipinya, se tipinya de nice pitu short sekwa. Ainen vaikka hoveiluteen niin sengira ostatuntaan tapetti emendukuri. Por atin hauntia kambe samoretta. Bahesti avaldikia polvestu politeeta. Bahjavalima. Rassutta on voittas metuutta emenil sengirata. Ja kitina luja se adimusson. Se piti vinjare harita. Iän hiljaitia natuntaa muistuttevet että irivadasta niitä ei järjellä. Nukas hauntia adinainako. Sen heino eliskisumusia latines sitten latines että Matteo latines confirmazione latines apres pitävä kuutsen ingenieritin sen kopeta eränes että latines koisina Johannes Jacques Jacobus Marcus Martinius Alanus latines ko vitsa jo adilusius eriko rectora convicensien haura apostolici ranas latines koisina Pierre Petrus chez Martinius sen Alain sinasina Alanus apostolici horire pistelussa la copeta confirmazione copeta norire Gisonavalo medicarinako asin seita rangura gira de hortanta medicarinako Monsieur, là vous avez un kyste qui va se transformer en cancer. Et ma stéréotype, c'est non, mais il n'y a pas, on a un cancer.